Gure atomoa elektroi anitza denean, orduan daukagun Hamilton darra hause dugu. Ikusi genuen bezala. Eta hementxe daukagun ekarpen honetan, edo Hamilton dar honetan daukagun ekarpen zailena, eta aldi berean ziurazki izango da interesantea, ze horrek emango du fisika bitxia zigurrenik, elkarrekintzarekin lotutako ekarpena dugu. Honek ematen duen zailtasun osoa. Beraz, hurbilketak egin behar dugu hause aztertzeko. Eta azken finean fisika ere da nolabait batzuk dinoten bezala hurbilketak egitearen artea da, bai? Beraz, hurbilketak egitea normala dugu fisikan. Hemen aztertuko duguna izango da eremu zentralaren hurbilketa. Aztertuko dugu zer den eta zertan oinarritzen den hori. Azken finean, atomo batean daukagu nukleoa, eta nukleoaren zenbaki atomikoa, atomoaren zenbaki atomikoa, zeta badugu, hausetugu nukleoa, eta gero daukagu elektroiak, esate baterako, elektroi batekin lotutako dentsitate probabilitatea, demagun hause dala, gero beste elektroi batena beste hau izan daiteke, eta horrela beste elektroiekin jarraitu genezaken, beste elektroi batena demagun hause dala, horrela jarraitu genezaken, beraz, elektroi bakoitzarekin daukagu karga dentsitate bat. Orduan, esate baterako, hemen, puntu honetan, elektroi bat badugu, orduan, kontsiatu dezakegu, elektroi horrek ez du hementxe dagoen nukleoaren karga bilusi hori ikusten, baizik eta beste elektroi horiek apantaiatzen dute karga hori, eta kontsiatu dezakegu elektroi hause, honek, ikusten duela, nabaritzen duela, jasatzen duela, karga edo energia potentzial efektibo bat. Non, energia potentzial efektibo hori dago sortuta alde batetik nukleoak sortzen du, eta beste aldetik ere beste elektroiek sortzen dutela. Beraz, hau dalata, kontsiatu dezakegu, hurbilketa bat, non elektroiak, nolabait, erdi edo kuasi independenteak diren, baina hori bai, elektroi bakoitzak jasatzen duen energia potentziala, ez da bakarrik nukleoarena, baizik eta beste energia potentzial efektibo bat duguela. Orduan, hementxe daukagun egingo dugun hurbilketa da, elektroi independente edo kuasi independenteen hurbilketa. Beraz, gure Hamilton darra, banangarria bezala kontsiatuko dugu, banandu egin dezakegula, halako HI Hamilton dar batzuetan. Hori bai, zein da HI hori? Esan dugunez, HI hori, beraz, I elektroiari dagokion Hamilton darra, izango dugu, zer esanik ez, energia zinetikoa, hori dagokion ekarpena, eta gero, gehi, energia potentzial I elektroi horrek, kasu honetan hementxe urdina izango litzateke, I elektroi horrek jasatzen duen energia potentzial efektibo bat. Eta gainera, egiten badugu energia potentzial hori bakarrik RI-ren moduloren menpean egotea, norbait logikoa izan daiteke, bintzat hurbilketa logiko bat izan daiteke, ze honek azken finean dana sortzen duena, da hementxe nukleoan dagoen energia potentzial hori bera ere zentrala dalako. Orduan, ez da astakeria suposatzea elektroi bakoitzak jasatzen duen energia potentzial efektibo hori baita zentrala izatea. Eta izatez, hau da, honi deitzen diogu, hementxe daukagun energia potentzial hori zentrala izatea, hori deitzen diogu eremu potentzial zentrala deitzen diogu. Eta hori dara eta hementxe dagoen hurbilketa honi eremu zentralen hurbilketa deitzen diogu. Hombre, hementxe dagoen hurbilketa hau izan arren, daukagun erronka da nola kalkulatzen dugu hementxe daukagun energia potentzial efektibo hori da daukagun erronka ez. Pizka bat gehiago aztertzen badugu nolakoa izango den hementxe daukagun energia potentzial efektibo hori, zer esanik ez, I elektroiak, edozein elektroi batek jasatzen den energia potentzial efektibo hori, zer esanik ez, hementxe bi ekarpen bereiztu dezakegu alde batetik.
nukleoak sortzen duen energia potentziala, hori badakigu zein den horrek duen adierazpena, eta gero bestaldetik beste elektroiek sortutako energia potentziala, bai? Zer esanik ez, hementxe zaiena duguna, ezagutzen ez duguna, hause dugu, ez? Bueno, hala eta guztiz ere, badaude gauza batzuk, agian nolabait ezagutu inditzakegunak. Halako bi limiteak bai ezagutu inditzakegula. Adibidez, bagaude nukleotik oso hurbil bagaude, non ja distantzia horretan beste elektroiek egiten duen apantailamendurik ez badago, orduan bakarrik ikusten dugu nukleoa sortzen duen energia potentziala. Orduan, gure nukleotik oso hurbil bagaude, hau dan RI zerorantz doanean, orduan, hementxe daukagun ekarpen energia potentziala efektiboaren adierazpena, nukleoak sortzen duenarekin geratzen zaigu, bai? Beraz, ekarpen hau izango litzateke halako limite bat. Beste limitea zein da? Beste limitea justu da kontrakoa. RI hori infinitoa denean, hau da, justu hementxe bagaude, oso urrun bagaude, nukleotik oso urrun bagaude, beste elektroi guztiak apantailatzen dute hementxe dagoen nukleo hori. Baina, klaro, beste elektro guztiak atomoa, kontsiatzen ari garen atomoa neutro bada, dauden elektroien kopurua da zetaren berdina. Oso urrun dagoena kentzen badugu elektroien kopurua, beraz, barruan geratzen zaizkigun elektroien kopurua Z-1 bada, Z-1 izango da. Orduan, Z-1 elektroiak apantailatzen dute, hementxe dagoen Z hori, beraz, geratzen zaigun energia potentziala da minus bat zati lau pi epsilon azpi 0 ekarratu zati RI. Beraz, bi limite hauek ezagutzen ditugu. Egin ditzagun alako bi limite hauen grafikotxo bat egingo dugu, ondorengoan, beraz, grafiko bat, hauze dugu RI, hementxe irudikatuko ditugu UI RI, bai? Adibidez, hementxe daukagun RI lehenengo jarriko dugu hauze, hementxe daukagun grafiko RI infinitonaz duguaneko grafikoa egiten badugu, berdearekin egingo dugu, hauze dugu, grafikoa dugu horrelako bat daukagu. Bestaldetik, hau dugu, minus bat zati lau pi epsilon azpi 0 ekarratu zati RI. Hauze dugu, RI infinitonaz doanean, hau da egokia den adierazpena. Gero bestaldetik daukagu, beste bat, izango dugu, hauze R0an zehonekoa, beraz, hau, honen irudia egingo dugu. Eta honen irudia egiten badugu, beraz, holako gauza bat izango dugu, bai? Beraz, hementxe duguna, da minus bat zati lau pi epsilon azpi 0 Z ekarratu zati R. Guk dakiguna, da benetakoa dana, dago hurbiltzen da, berdera hurbiltzen da, R infinitoantz denean. Beraz, hortik etorriko da. Eta gero bestaldetik honetara hurbilduko da R0-antz doanean. Beraz, hemetik etorriko da. Hori bai, ze gertatuko den tartean, nolakoa izango den tarte honetan, hori da ezagutzen ez duguna. Eta hori da aztertu behar duguna. Hemendik, honekin, hurbilketa honekin, zeo zerreitzea egiteko, ezinbestekoa da ezagutzea, edo behintzat, honen hurbilketa bat izatea. Karo, hemen ikusten duzuenez, zentrala izatearen hurbilketa kontsiatu dugu. Ikusiko egun bezala hori guretzat oso erabilgarria da, ze beste hurbilketa importante bat da. Beraz, energia potentzial efektibo bat izatea, hurbilketa bat dugu. Baina hortaz gai, zentrala izatea eskatzeak beste hurbilketa bat daukagu, baina horrek egiten duen azken finean da errastea, kalkulua errastea. Horregatik eskatzen diogu zentrala izatea. Bai, bale, badauka hurbilketa hori, baina nola kalkulatu dezakegu, nola atera dezakegu
egokia izan daiteken honen adierazpenen bat. Bueno, horretarako, beste hurbilketa batzuk, beste metodo batzuk aztertu behar ditugu. Beraz, gure ondorengo erronka izango dugu, hau, energia potentzial efektiboaren hurbilketa bat ateratzea.